Eta opor egun hauetatik bueltan garela, lehen aipatu dugun bezala gai polita, ederra daukagu gaurkoan gure gaurko elkarrizketan, ipuinak ditugu mintzagai eta ipuin hauen sortzaile eta gidaria ere, edo jostuna, berak dioen bezala, Amaia Elizagoien. Arratsaldeon, Amaia. Arratsaldeon. Zuk esaten duzun bezala, ezta? Zu Ameli ipuinen jostune zara, ezta? Hori da, ipuinen jostune. Hori da. Zein da Ameli zure hitzetan? Nor da Ameli? Bueno, ezagiten hainbertze aldiz errepikatu dutelako, baina Ameli azkenean da herriz herri ipuinak kontatzen eta ametsak, ipuinekin lotzen edo josten ibiltzen den neska. Eta, bai, hola definituko nuke ez, azkenean ipuinekin jolasten duena eta saiatzen dena pertsonengan, bai haur, bai helduengan pixket sortzen magia hori eta herriz herri bidaiatzen magia horrekin. Ipuin hauek zuk kontatzen dituzunak, zeureak dira, zuk sortuak edo originalak dira eta zuk moldatzen dituzu nolabait? Azkenean denetatik pixket egoten da, ez? Haunditzetan aipatu izan duten bezala, aurren kasuan badago pila bat material, arrasona gainera gaur egun, eta bai beti ibiltzen dut kanpotik harritako materiala, lantzen dugu. Beti azkenean ematen diozu zure ukitua, ez? Material guziei, ipuin guziei, eta gero ere bai nik sortutako propioa eta pixket uztartzen dugu biek helburuaren arabera. Zer nahi dugu transmititu, zein da publikoa, zer helburu badu ipuin kontaketa honek, eta horren arabera gaten gara material sortutakora edo guk sortzen dugu beharren arabera. Ze gai jorratzen dituzu zure ipuinetan, Amaia? Adinean arabera, baino beti badaude oinarri batzuk, ez? Eta gure ipuinek badutena berezitasun bezala da dena badutela helburu bat, ez? Batzuk badute helburu arras xumia eta bertze badute helburu batzuk sakonagokoak. Baina azkenean da hezkidetza lantzea, feminismoa lantzea, gaur egun gizartean aipagaitun gaiak edo gatazkatsuak diren gaiak eta pixket horiei matia indargune bat eta azkenean modu sutil batean lantzea etikoak diren gai horiek edo kezkatzen gaituzten horiek, errango nuke hola orokorrian. Eta ze adin tarteri zuzenduak? Hasieran proiektua hasi nuenean, pixket aurrei zuzendutako proiektua izan zen, baina gero, hasi nintzen lantzen bertze adintarte batzuk, ez da direla inoikoak, hasteko 0-3ko adintartea, aurre hezkuntza ikasi nuen, eta momentu hortan sartu zitzaiten gogoak eta interesa adin horrekin jokatzeko, ez? 0-3 nola lantzen alda literatura. Eta, formakuntza batzuk jaso nituen, etxetik formatu nintzen, eta hasi nintzen adintarte horrei erreferentzia bat iten, eta materiala sortzen pixket adintarte hortako, ze hor bai badago hutsune handiagoko bat material aldetik. Eta gero ja ere bai hasi ginen lantzen pixket helduen kontaketak eta ze gai, nola landu, ere bai nera bezaroko gaiak ere bai, eta azkenean konturatu orduko bai hartzen aldugu landutugula adintarte posible guztiek modu batean edo bertzean. Batzuk hobe eta bertze batzuk, igual ez olako sakontasunean, baina bai landutugu. Gaztetxoen eta helduen tarte hori ez da hain ohikoa, ez? Ipuin kontalari batentzat. Ez dago hainbeste aukera, ez? Ipuin kontaleri bat kontratatzeko orduan, beti pentsatzen dugu aurrengan, ez? Bai, azkenean nik konturatu nintzen, pixket mundu honetan sartu nintzenean, beti izan naiz arras literatur zalea eta beti irakurri izan dut haunditz, baina konturatu nintzen ipuinak bazutela kabida helduen artean eta haunditzetan infantilizatutugula ipuinak, mandiagu aurrukitu hoi, baina guk ere badugu aur bat barnean eta guk ere haunditzetan gauzek ez ditugu lertzen nahi bezala objetibotasun total hortan eta holakotan ipuinak nire ustez baliogarriak dire buelta batzuk bateko, irriteko, momentu batez deskonektatzeko gure rutinetatik eta gure paper hortatik dena egokia izan behar den hortatik eta disfrutatzeko eta nire ustez kabida positiboa duela eta ona. Aurrei eta gaztetxo edo helduei ere zuzendutako ipuin hauetaz gain, ipuin berezien edo obra berezien tartea ere baduzu, ez? Zer da hori, zer da tarte berezi hori? Bai, ertendatzuten bezala proiektua pixkanaka hunditzen ganden zerbait da, nire semi, ertinalda eta alaba,
Eta erabaki ginuena da, izaten alzituela magnitude ezberdinak eta gure proiektua zenez guk nahi ginoen bezala manejatzen alginoela, moldatzen alginoela. Eta, lagun batek ONG bat ireki zuen momentu batean eta eskatu zakun bere ONG-an aurkezpena egiteko eta pixkat bere gatazkak azaltzeko ipuin bitartez. Eta momentu hortan ONG-a behar bereziko aurrendako zen, Perun, eta erabaki ginuen, nahi ginuen egin kontaketa bat jende unkitzeko, ez? Unkitzeko egitan, eta egitan sentitzeko horko realitatea nahiz eta fantasia punto bat eduki. Eta orduan nire lankidea jadanik Olaia zen, baina, pentsatu ginen berak pila instrumentu jatzen du, horien artean pianoa, eta pentsatu ginen izanen zela arraspoide biolina ere sartzea. Eta orduan gure lankide berria sartu zen taldean, Katrin, eta berakin egiten duguna da pianoa eta biolinakin obra bereziak gehien bat helduendako. Eta gero, bertze berezi horietako bat da azkenean sorren hizkuntzan solasten duen neska, eta zeinu hizkuntzan, eta berak egiten duena da azkenean zeinu hizkuntzakin ipuin kontaketa bat eskatzen badakute, tortzen da nerekin, eta berezitasuna zein da, normalean olakotan kontaketetan patzen dela interprete bat, ipuin kontalariakin ez duena loturaik, eta momentuen interpretatzen du, baina gure berezitasuna da, lanketa bat dago latzetik, eta hori ere ikusten dela, ez, momentuan. Eta ipuin kontalari bat dela bera ere orduan. Bai, hori da zeinu hizkuntzan ipuin kontalari bat, eta gainera arrasona eta egiarran ilusioa handitzez lan egiten duena proiektu honetan. Aipatu behar dugu ere, orain aipatu duzulako zuk, Olaia ere hemen daukagula, zure lankidea, platoan dugula, eta gero izango dugula berak gitarra jotzen du zurekin, ezta? Hori da. Ipuin musikatuak egiten dituzuelako, eta gero izango dugu aukera, ezta? Hori da. Zertxo baitola entzuteko eta beri galdetzeko, bai. Oso ongi. Weborria ere aipatuko dugu, oso weborri polita sortu berri duzulako, ezta? Eta, ez dakit duela zenbat, baina uste dut nahiko berria dela, ezta? Bai, wepak ez ditu bilabete orainik, eta, ere izan zen gure proiektuan parte, erabaki ginuen, hemen profesionalki ja pauso bat aintzinetitia, eta wepa ezin bertzekoa zela prozesio honetan edo lan honetan. Eta hor erabaki ginuen web bat sortzea, eta, pixket izatea gure lanan isla eta gure jarreren edo gure proiektuak usteko moduan isla bat. Eta uste dut lortu dugula, ez? Hoi transmititzea weban bitartez ere bai. Hortxe daude harremanetan jartzeko kontaktuak, gauza pila, argazki politak eta txukunak ere. Bai. Eta baita ikusi dugu xirrikituen jostunek izeneko atal bat. Azalduko diguzu hori zer den, Amaia? Bai. Erran bezala, proiektu hau, denbora nahiko laburrian egiarran, baina handitzen den zerbait izan da. Eta hasieran ni bakarrik hasi nintzen, Ameli Ipuinen Jostunen izenakin. Eta egun batean Guadalajaran egiten da ipuinen maratoi bat, eta asteburu batez 48 orduz ez da gelditzen ipuinak kontatzez, ez? Orduan Espainia guztiko jende pila bat hortzen da ipuinak kontatzera. Eta han nintzen lagunon batekin, eta batean ikusi nuen neska bat gitarrakin ipuinak kontatzen dara nuen, kristona da. Hau kristona da eta hau nik nahi dut. Eta nire herrikoa da Olaia eta musikaria da. Eta, proposatu nion proiektuan parte hartu nahi zuen, pixket esplikatu nion, eta lehenengoan normala den bezala arraro egin zitzaion, nik uste dut proiektua nondik norako akustia edo plasmatzea. Baina, gero hasi ginen lanean, eta iarran Olaiak eta nik badugu feeling berexi bat, arrasongi konektatzen dugu, eta erabaki ginuen izen propioa patzea gubiei, eta, xirrikituen Jostuna izena jarri ginen. Eta intzin eta zinen trikitixakin, gitarrakin sortzen obra bereziek, musikakin eta azkenean euskal kantak sartzeko eta bertze ukitu bat mateko kontaketei. Ze zerbitzu pila bat eskaintzen dituzue, baina zeinetan sentitzen zarazu erosoen? Neri ipuinak kontatzea handitzu gustatzen zait, ofizio dut, hori argi dut. Orduen, niri edozein alorretan tailerrak ematea handiz gustatzen zait, eta azkenean hain naiz hezkuntza ikasten, eta bai badut berezko, ez?
baina bai Olaiakin edo Katrinekin kontatzen dutenean, berexeago da, ze azkenean baduzu konpainia bat, ze lan nahiko bakartia da berez, eta gaten zara berakin kotxean, eta solaste dizue, eta botatzen duzu egirriek, eta tonteriek konpartitzen duzu, eta nire ustez, azkenean lanean edukitzea sentsazio positibo horiek, eta bai apoioi da kristona. Eta hortaz, azkenean aixe komodoago edo seguro sentitzen zara, normalean Olaiakin ditu eta Olaiakin gaten nahi iztenean, bai. Aurrezkuntza ikasi zenuela aipatu duzu. Bai. Noiz erabakitzen duzu ipuin kontalaritza zure ogibide bihurtzea? Bueno, sartu nintzen Bergaran, aurrezkuntzako goi maila egitera, pixkiat kasualitatez egiarran, eta han zautunen irakaslea zoragarria, Ana Carpintero, eta berak errantzatan ez. Maia baduzu berezko ontako, ze baginuen ikasgai bat ipuin kontaketana, eta errantzatan, Amaia, pentsatu duzu noiz bat ontara dedikatzea. Eta ez nuen pentsatu egierran, inoiz. Eta hasi nintzen buelta batzuk maten, eta erran nuen, zeba ez. Eta hasi nintzen informatzen, tailerretara puntatzen, eta egierran egun batetik bertzera, aitei komentatu nien, eta ja hasi nintzen pixket mugitzen, eta egierran suertea onditz izan dut, eta jende arraskatorrakin harpatu naiz, eta momentu batetik bertzera, ja nintzen ipuin kontalari konturatu gabe bezala, bai. Nondik mugitzen zarete? Bueno, hoi da, ere bai bertzegai bat, bai dela garrantzitsua aipatzea, Gipuzko eta Bizkaiatik mugitzen gara gehien, eta Nafarroan badugu handitz mugitzeko, ze iduritzen zaigu Nafarroan bai bat dela beharrezkoa olako gauzak mugitzea, euskera mugitzea eta Nafarroko euskera mugitzea. Eta, bueno, aigara pixkanaka Nafarroan ere sartzen, gehien bat iparraldian, oinik Iruñerriara iristea kostatzen nahi zaiku, baina, bueno, uste dut dela pixkanakako lan bat eta ere bai ezagutze prozesu bat, eta nik uste dut hemendik gaintzein Nafarroan ere edukiko dugula gure leku ez. Baina oraingoz hori da, Bizkaia eta Gipuzkoatik mugitzen gara gehien. Nahiz Araba ukitzen dugun eta Nafarroa ere ukitzen dugun. Trabak aurkitu dituzuen galdetu behar nizun, baina hau izan daiteke agian trabetako bat, ez? Nafarroan pixkat gehiago sartzearena, Iruñerriatik eta Beitira. Bai, azkenean, bueno, gauzak diren bezala, Nafarroan badagoen errealitate bat da liburuzaina handitzek ez dakitela euskeraz. Orduan, bueno, hau errealitate bat da, errespetagarria da, ze gaur egun arte egoerak izan direnak izan dire, baina bai nabaritzen duguna da, hoi ez, oinik kostatzen zaigula euskara jateak zabaltzea. Eta guk badugun filosofia da, bueno, kontaketak erderaz iten altugu, inatugu, ez du gezurrik errango, baina euskera indartu barra dela eta euskera iman barra zaiola zait, bultzada hoi ez. Eta orduan, bueno, Nafarroan bai handitzetan nabaritzen duzu ez dagoela interesik edo kostatzen dela kultura mugitzea. Osea, konparatzen duzu Gipuzkoan astero egiten duzte ipuin kontaketak kasi liburtegi guztietan. Hemen urtean lagunez gero txalotzekoa. Gauz horietan nabaritzen da ezberdintasuna. Zenbat diru ere bai ematen den kulturai, ze aportazio egiten den, bueno, nabari da. Bueno, hortxe orduan erronka duzu ez da? Bai. Horrengo erronka. Hilabetero gainera ikusi dugu ere hortxe webgunean, publikatzen duzu ipuin berri bat, ez da? Ez da lan makala orduan, ez? Bai, hau izan zen proiektu bat, bertze olaia bat dago nire bizitzan, Olaia Andueza, nire lagunon bat da, Iruñakoa, eta pixket hasi nintzenean planteatzen ipuin kontalari izan nahi nuela bai edo ez, bai idazten dituen ipuinak eta irakasle honi pasatzen izkio, eta hartzen zaten gustatzen zaizkit pila bat edo ez, edo bueno. Eta proposatu nion Olaia ez, Olaia. Inbartu nik ipuinak, inbartu zuzu marrazkiok, ze arrasungi marrazten du, eta aurkeztu argara lehiaketen batera, edo bueno. Eta bai nahiko murritza lehiaketa formatua modu ontakoa, baina, bueno, weba egitean nuen arras argi nahi nula proiektu horren isla bat ere bai egotia webian, eta gainean ustez kristona da ze badu marrazki propio ipuinak originalak dire, eta gainera olaiaketanik, Olaia nire musikaria intziarteketanik musikatzen dugu eta grabatzen dugu audioz ere entzuna izateko. Orduan, ustez material
ez ezaguna da oinik, ze weba berria da, baina potentia dela. Eta gainera gai diferentiak lantzen dugu eta modu arras politetan ere ustez. Marrazki horiek eta audio horietako batzuk ere web orrian zintzilikaturik daude, ezta? Da, honeko 3 daude, 2 hilabete gaten dugu, hasi ginen 2 ipuin publikatzen pixket betetzeko almazen horiez, eta orain hilabetero igoko dugu ipuin bat. Eta gainera egiten altzara, arpidetu edo arpidedun, doainik dela, eta hilabetero abisuak bidaltzen datzute ipuina igota dagonean, eta entzuteko pres edo irakurtzeko pres dagonean. Egiten dituzun ipuinetan kritika erabiltzen duzu? Kritikoa zara? Bai, eta ipuin horrek esku handitz pasten du. Eta ipuin batzuk gustuz idazten dut, eta bertze batzuk, helburu potentiago batzukin, ez? Eta oraingoz adibidez, nire aurkezpen ipuina dago, gero bertze ipuinak lantzen du euskal mitologia eta kantzerra, eta hurrengo ipuinak, pixket lantzen duena da laguntasunetan zer rol ezberdin dauden, eta gaia edo azkenean mezua da maite zaitut errangabe zenbat aldiz zerten dugun maite zaitut eta batzutan ez gara konturatzen. Eta, saiatzen naiz gai arras diferenteak lantzen, baina bai jendeik ezkatzen dionak edo bai bizitzan presentetuenak bederen. Eskaerak egiten dizkizuenean, edo, pluralez ere esango dut, eskatzen dizute ipuin konkretu bat edo irekia? Segun horrek iten datzun kontratazioa. Liburuteiken normalean uzten datzute libre edo aukeratzute obra bat, baina berdin zaie, ez? Azkenean, erten datzute zuk badakizu, zure esku. Zure aukera. Bai, normalean bai. Gero, adibidez, behar berezek duzten pertsonen elkartetatik deitzen digutenean, hor bai eskatzen digute, izatea pixkat, generoen arteko berdintasuna edo pertsonen arteko laguntasuna lantzen duen gaiak, ezkidetza lantzen duena, eta holakotan bai egiten dugu igual espezializatuago, baino hala ere, gure helburuen barnean ohi lantzia denez inoiz ez dire falta holako ipuinak nahiz eta ez eskatu. Normalean, ipuin bezala kontatzeagatik ez dugu kontatzen. Beti, ipuin gehiene badute helburu bat, batzuk positiboa eta ertzen negatiboa, baina gure iritziz, baina gure ipuinak beti badute karga hori. Noiz izango da zuen hurrengo kontaketa? Bihar ingo dugu 2 kontaketa bat dugu, lehenengoa da Erratzun. Erratzun egonen gara arratsaldeko 8:00 eta, izanen da herri mailako ipuin kontaketa bat, eta pozik gaudez, Baztanen, lehenengo alditakoa da, kontatzen dugula, hasieran Baztanen hasi ginen, baina bai. Eta gero gauean bagazi Nafarroako bertso neguleku itxitara, 9-10 urteko aurrei ipuinak kontatzera. Eta, pixket, hoi bertze giro berexiago batean edo intimoago batean. Zuekin harremanetan jartzeko, Amaia? Gurekin harremanetan jartzeko webgunea da modurik errexena, hor baduzu gainera betetzeko formulario bezalako bat, imprimaki bat, eta bidaltzeko guri edo bertzela zuzenean korreo bat, deitu Facebooketik, Twitterretik, Gaur egun ez dago aitzakiarik, ez da? Bai, ez dago aitzakiarik eta modu batean edo bertzean nahiko erresa da gure zenbakia lortzea edo gurekin kontaktuan jartzea. Biharko emanaldi horiek baino lehen, esan behar dugu orain ere badugula kontaketa berezi bat, ez da? Bai. Olaia Intziarte gonbidatuko dugu, ez da? Hori da. Eta bere kitarra ere, eta ze kontatuko diguzue pixka bat? Erabaki dugu ipuin bereixi bat ekartzea, ez dena sobera ohikoa, baina, ez? Azkenean gure filosofiai jarraiki, egin nuen karri ipuin bat adin guztietako balio duena, ze ipuin batzuk adin guztietako balio dute, batzuk adosago gonen dire eta hartzeak ez, baina, eta, lantzen den gaia da heriotza. Eta aukeratu dugu ipuin hau, ze, irakurri nunean ipuin hau maite mindu nintzen ez da neria. Eta, ez da, erten alda, nire ustez, eta Olaian ustez, da heriotza justuen azaltzen duen ipuina, edo, nik momentu hortan heriotzakin bakiakin dituen modu batean, eta hortaz aukeratu dugu. Oso ongi, heriotzaren inguruko ipuin bat, ez da? Bai. Publizitatearen ondotik.
Eta iragarki tarte txiki honen ondotik, hementxe dugu gaurkoan ere Olaia Intziarte, bere kitarraz lagundurik. Arratsaldeon, Olaia? Bai. Kontatuko diguzu, zu abeslaria bazara ere, zure musika egiten duzu, baina badago ezberdintasuna, zure kabuz ibiltzen zarenean edo Amaiarekin batera ipuin kontaketetan ibiltzen zarenean? Bai, badago ez. Ni hasieran hasi nintzenean Amaiakin ipuin kontaketak iten, eta gainera aurrendako, gaina jakinik niretako aurre direla pixketola ez dakit soberarola remandu eta ez, aurrekin orden arras raro izan zen, hasieran egiarran, beti arras lagungarria izan da beti Amaian apoio aurrekiko erlazioi izateko eta ni pixket bigarren plano batean egoteko ez, baina... Eta, bertzaldetik musika, iten duten musika arras diferentia da, erran nahi dut. Ipuin kontaketa bat akompainatzeko itun dutenean fondoko musika hoi, jakin barra dut pixken nola segitu bezala ipuinan ritmoa, edo nola moztu kantatzeko bertze kantu jakin batzuk eta hola normalean euskal kantak izan direnak, ez? Eta, pixket nahiko zaila izan zen matia pauso hori, ez? Beti dutenetik, hau da, kantatzera edo nire kantak edo bertsuak edo, jotzera musika azkenean ipuin bat apaintzeko edo ipuin bat bideratzeko gauza jakin batzutara, ez? Orden, bada diferentzia egiarran. Oso adi egon behar zara orduan, ez? Bai aurrei, baita Amaiak egiten denari. Zuri Amaia zertan laguntzen dizu Olaiak? Olaiakin dena da pollita dut hori da, hola. Eta azkenean Olaiak musikakin transmititzen du emozio pile bat. Eta ni beti erten dut, musika dagoenean badaute aurra honditz ipuinetaz deskonektatzen dutena. Normalean izaten dire kontaketa bakoitzeko 3-4 aur. Eta honditzetan musika horrek iten die lotzea, edo bertzi gabe ni beti erten dut, ipuinak dire gozatzeko. Eta ipuin kontaketa batean gozatzen baduzu musikakin, ipuinekin biharrian, kotxek harpatu barra du bere lekue, bere momentu eta bere transmisioa eta batzuk igual musikak, ez da azkenean musikak eramaten dira gehiago ipuinak baino ez, edo ipuinakin batera musikak orduan eretako bat bertzea ez dute inoiz jaten eta beti laguntzen dire bat bertzea ez da. Noiztik zabiltza Olaia Amaiarekin batera, elkarlanean? Amaia proposamena intzaten duela, izan den dire 2 urte edo, urte terdi edo, bai. Justo jo nuen, Elizondon izan ziren uholde potente batzuk eta eranitzuten txokotoko hau zuen kriston namena ez, eta egin nuen horren urrena bete zenean, lehen da bizikoa, egin nuen kanta bat, espreski bertan jotzeko ez, eta Amaiak usitzaten, eta egerran ez ginen sobera harremanik, ni Amaia naizpekin beti izan nahi zola kuadrilako eta hola, eta egun hartan berian Amaia etorri zen eta errantzeten. Olaia, hasi naiz proiektu honekin, eta gustatu zein duzun, eta parte hartu nahi nuen edo bederen probatzeko, ez? Eta horren erran nuen, bale, enuen espero eta enakien zeta zeizen solasen, enuen hartu gauza sobera serio bat ez dela hasieran, bale. Ez, eta bapatien izan zen kriston salto, bapatien ja hasi ginen aurra intzinean patzen, eta nik eran, Olaia, non sartu zara, eta pixka errarua ez, baina hasi ginen nik uste erran eta hilabete gutxi batzutara elkartu ginen, eta segiduan, hasi ginen, hasieran izan zerien pixketola egun nahiko eruak eta atxean eta ere bai lanean. Adibidez, lehendabiziko emanaldiak iteko gaztetxean eta hola. Eta, bai. Duela urte bat edo, hartzen alda, ez? Bai. Ipuin batean baino gehiagotan kolaboratzen duzu? Bai. Batugu obra jakin batzuk elkarrekin eta Amaiak beraldetik iten du ere bai, baina badire obra jakin batzuk izena dutena, adibidez Amatxiren ipuinak edo Trekitilariarena edo helduen kasuen beldurrek eta hola. Eta obra horietan kolaboratzen dut eta da gehien lan dutugunek momentuz. Lehen ere aipatu dugu zuen web orri horretan atal baten izena xirrikituen jostunek dela, ezta? Eta horrek badu esanahi berezia, zuentzat. Bai, azkenean xirrikituen jostunek da, erabaki ginen
Azkenean, ipuinek badute helburu bat, eta da gure kasuen, pixket gizartean badiren utxune edo kasu honetan xirrikitu horiek, pixket jostia eta bertze nolabait gauza batzuk deseraikiz, bertze batzuk eraikitzea, ez? Eta, bueno, hoi. Bai, da gero, ginen baten buelta pilo bat izen nahi, egin izen bat, baina zinekin zen. Borobile, ez? Bai, borobile. Eta gero, azkenean, bai gara bi pertsona gure artean, azkenean baten garela kariña hondiz, eta xirriek ertu da bazanen ez, xirri eguan. Eta gero, gu eta kuadriakoa gara, eta gure kuadria oso nahiko kitua da, enplan uste dut zaigu ibiltzea leku guztietan, eta salsa guztietan sartu gaude, eta pixket izen horrek batzen zuen gu ginen guztioi, ez? Salserak, ez? Bai, hoi da, kitua gertaz, kitua zaren, ze salsera zaren, beti alde guztietan, ez? Simpatia horrekin tala, eta horren, nire ustez, bai, izenak itazakula pixket isla, ez? Zer eginen horrena. Joko polita orduan, ez? Bai. Oso ongi, gaur heriotzaren inguruko ipuin bat ekarri duzue. Bai. Ze izen dauka? Berez, liburuen izena Jaki la muerte da, moldaketa bat delako, ezta? Espainolez da liburua. Baina, guk ez dugu izenik patu, guk bertsonatu dugu, ze azkenean igual ez da beti sobera egokeia izena badun zerbait izena kanbietzia. Beti ez, baina, eta hortaz. Bai, gainera da tradiziozko ipuin bat da, Irlandako uste dut, eta azkenean, berez tradiziozko ipuinoi hizkuntza honditzetara pastu da, hieren artean erderara, baina berez inglesa da ipuina, eta, bai, berexe da. Oso ongi, Olaia eta Amaia, nahi duzuenean, hementxe xaloan, plazer bat izango da zuek entzutea. Bale, mila esker. Euskal Herriko, kostako, herri txiki batean, bizi zen Jak. Etxeberriatarren etxean, bere amarekin. Jak, mutil lasaia zen, isila, eta bere ama, goxoa, alaia, baina azken aldian, gaixo zegoen. Eta horregatik, egunero, esnatzean, Jak, beregana hurbildu eta laztan eta musu goxoz betetzen zuen bere aurpegia. Eta ondotik, gosaria prestatzen zion. Eta gero, hondartzara joaten zen, pasioan, olatuen joan etorriak ikustera. Orduak pasatzen zituen itsasora begira. Kresala usaintzen, bere hankak hondarretan galtzen. Eta orduan, egun hartan, norbait hurbiltzen ikusi zuen. Eta segituan ezagutu. Egunon Jak, non dago Etxeberriatarren etxea? Eta nore galdetzen dit ba? Heriotzak. Eta nola dakit heriotza beharrean ez zarela lapur bat? Nola dakit heriotza zarela? Heriotza naizelako Jak. Bariotza bazara? Heriotza zarela erakutsi beharko didazu. Badakit, heriotza bazara, haunditzeko kapaza zara, eta zeru guztia estaltzeko, mundua iluntzeko. Eta hantxe hasi zen heriotza, haunditzen, zerua betetzen, eta mundua momentu batez beltza egin zen, beltz bihurtu zen. Eta berriz ere, bere tamainara bueltatu zen heriotza. Ikusi alduzu, Jak.
sentitzen dut, baina ez dut ezer ere ez ikusi. Hain beltz jarri da guztia, enintzela deus ikusteko kapaza. Heriotza, urduritzen hasi zen, haserretzen. Jak, esaidazu non dagoen etxe berriatarren etxea. Ongi da, esango dizut, baina hortarako lehenik, bertze proba bat jarriko dizut. Egin garraxi. Bertako mendiko harriak erori arte. Arrainak itxasotik saltoan atera arte. Eta hantxe hasi zen heriotza. Eta harriak erortzen hasi ziren. Arrainak saltoka. Neramak, beldurrezko historia kontatzen ere, holako joak egiten ditu. Badakit, azkeneko proba jarriko dizut. Heriotza bazara. Hemen dudan kaxa txiki hontan, sartzeko kapaza izango zara. Heriotza, iskin guztietan sartzen da. Heriotzak arna sartu, eta esan zion. Ongi da Jak. Eta txikitzen hasi zen, geroz eta txikiagoa egiten. Eta intxaur baten tamainako egin zenean, kaxan sartu eta kaxan preso gorde zuen Jakek. Eta etxera itzuli zen. Eta etxe parean zegoela, leihotik begira jarri zen, eta hantxe ikusi zuen bere ama. Ama, pozik esnatu zara gaur. Jak, gaur egun zoriontxua dut. Aspaldiko partez, bizitzeko gogoarekin esnatu naiz. Bizirik sentitzen naiz. Jak, hau, ospatu beharra dago. Zoaz Jose Harakinaren gana. Eta eskaatu jozu daukan haragirik goxoena. Bazkari handi bat prestatuko dugu. Eta hantxe joan zen Jak. Jose Harakinaren gana eta esan zion. Egunon, Jose? Daukazu xolomori goxoena eman. Ama, hobeto sentitzen da. Xolomori goxoena, Jak, ez dakizu gaur pasatakoa. Gaur egun arrarua da. Goizean labana hartu, zorroztu, eta zerriaren gana joan naiz. Eta labana sartzeran dindu, labanak salto egin dit eskuetatik. Eta berriz sartatu naiz. Eta berriz, eta berriz. Eta ez dut zerria hiltzea lortu. 40 urte dara mazkit ofizioan.
Lasai, Jose. Oiasku bat eramango dut orduan. Oiasku bat, oiaskuekin berdin. Urrutik heldu, fuerte, laban hartu eta zas! Burua moztu, eta berriz joaten zen bere lekura. Gaur egun arraroa duk, Jak. Senditzen dinat, baina ezingo dizut ezer ere zeman. Jak, etxera bueltatu, eta Mari gertatutakoa kontatu zion. Sentitzen dut, ama, gaur egun arraroa da. Lasaiak, hortura joan. Ekarri porru batzuk, azenario batzuk, eta zopa goxo bat egingo dugu, barrenak berotzeko. Eta hantxe joan zen Jak, baratzeko azenarioak hartu eta... Barazki bat lurretik ateratzen zen. Ateratzen saiatzen zen aldiro. Lurrak indarra handi bat egin, eta berriz hartzen zuen bueltan. Ama, gaur, egun arraroa da. Eta gertatutakoa kontatu zion. Lasaiak, beranduago jango dugu. Eta egunak pasatzen hasi ziren, bata bestearen atzetik. Eta denetik gehiago zegoen. Tristura gehiago, gose gehiago, zorri gehiago, arratoi gehiago, pobrezia gehiago. Eta orduan, Jaken ama, beregana hurbildu eta goxoki laztanduz esan zion. Jak, sentsazioa daukat. Azken aldian gauz oso arraroa gertatzen ari direla. Eta guzti honen atzean, zu zaudela. Ama, aurrekoan hondartzan ningoela, heriotza agertu zen. Eta zure bila zetorren, ama. Eta nik ez zaitut galdu nahi. Eta kaxa batean preso daukat heriotza. Orduan amak, semea goxoki besarkatu zuen. Eta musu bat emanez esan zion. Maitia, mila esker. Asko eskertzen dizut egindakoa. Baina nire ordua heldu da. Ez zaitut utzi nahi. Baina ezurrek min ematen didate. Nekatuta nago bizitzez. Eta nire ordua da. Jak, munduak ezin du modu hontan jarraitu. Aurrera egiteko ordua da. Eta orain, egizu egin beharrekoa, Maitia. Eta ez ahaztu, asko maite zaitu dala. Ez nau larritzen azken orduan, arnasa galdu beharrak, bide xumea ez zituarren, amilegiaren larrak. Ardo berriak onduko ditu, mahastietan haien zarrak,
gure oraina arrazoiturik, beste batzuren biharrak ardo berriak onduko ditu, mahastietan haien zarrak, gure oraina arrazoiturik, beste batzuren biharrak. Ez nau iluntzen baratzatikan, azken loreak biltzeak, muga guztien arrazoi bila, arnas gabe ibiltzeak. Arratsaldeko argi betera, zentzu denak umiltzeak, amets betezko loak baitakar, behin betirako biltzeak. Arratsaldeko argi betera, zentzu denak umiltzeak, amets betezko loa baitakar, behin betirako hiltzeak. Orduak pasa zituen, Jakek. Itsasora begira, pentsatzen, negarrez. Eta orduan erabaki zuen. Kaxa hartu, eta musu handi bat emanez, eriotza aske utzi, eta zerua inguratzen hasi zen eriotza. Eta joan aurretik, Jaken belarrira hurbildu eta esan zion. Jak, mila esker, libre uzteagatik. Orain, ez duzu ulertuko, baina ni ez naiz gaiztoa, ez naiz txarra. Bizitza eta ni, txampon berdinaren, bi aldeak besterik ez gara. Eta orain, banoa, lan asko daukat egiteko, eta denbora gutxi. Eta etorkizunean, ikusiko gara, ordura arte, zoriontsu bizi. Eta airean joan zen, eta Jak hantxe gelditu zen. Orduak pasa ziren. Eta gaualdera etxera itzuli zen. Eta etxera sartzean hantxe topatu zuen bere ama, bere gustuko aulkian jarrita, bere soineko politena gainean zuela. Aspaldiko parteko irribarre ederrena ahoan. Hilda.